atentzio eman digun ikuskizun baten berria ekarri behar dugu. Urak dakarrena, dantzaria eta koreografoa, hementxe da gurekin, Asier Zabaleta. Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemoz. Ondo. Eskerrik asko etortzeagatik. Zer da Urak dakarrena? Beno, Urak dakarrena da dantzaz konpainiak eskatutako enkargu bat, koreografia bat. Eta, ze izango da? Beno, ni pentsatu nuen pixkat bizitzaren erreka, metafora hori erabiltza koreografia bera egiteko. Eta orduan etengabe pasatzen ari den koreografia bat izango da, erreka bat etengabe pasatzen ari den bezala, eta hortik izango ditugu bizitza txikiak, bakarlanak, talde koreografiak, bikoteak, bizitza bera bezala, ez? Hemen jaiotzen gara momentu batean, bizitza bizi dugu, hiltzen gara, baina erreka hori etengabe pasatzen ari da. Ostegunean izango da estrainekoa, Donostian, Victoria Eugenia Antzokian, eta nahi duenak horrek ikusial izango du. Edo zerk balio du koreografia bat egiteko, Asier? Edo zerk, nola, gai... Bai, hori da. Bai, zergatik ez, bai, esango nuke baietz. Edo zer da zuretzat inspirazio iturri? Bai, eta ideiak ez dira falta, ez? Nik askotan eramaten duen eronekin kuaderno txotxiki bat, eta edozen momentutan bururatzen zait zerbait, edo ikusten dut zerbait, eta apuntatzen dut, ez dakit noizko, ez dakit zertarako, baina hortxe kuadernotxoan. Eta edo zer izan liteke. Edo zer izan liteke, ez? Batzutan hitz bat esan liteke, ez dakit kalean ikusitako zerbait, ideia bat, filma bat, edo zer gauza izan liteke. Egia esan zuke urte dezente eramatzazu dantzaren munduan, garai gogorrak izango dira zuentzat ere, ez? Bai. Artista guztientza dira gogorrak, baina berbada dantza garaikidea egiten duzuen ontzat adibidez, ez? Bai, horrelako garaitan normalean kulturak sufritzen du gehien bat, ez? Lehen mozketak hortik datoz. Eta dantza kulturako alaba txikiena da, pobreena da, beraz guk segituan antzematen dugu, bai. Zertan zabiltza gainontzen zu? Oraintxe bertan proiektu askorekin egia esan. Joan hilabetean bukatu nuen Donostia 2016-ren bitartez Corners of Europe deitzen zen proiektu bat. Europako herrialde ezberdinetako hainbat artista, disiplina diferentetakoak elkartu gintuzten eta egin genuen espedizio bat, beraiek deitzen dioten bezala, Euskal Herria ezagutzeko, ezagutarazteko, eta hortik gero kolaborazio ezberdinak sortu daitezen. Lehendik datorren proiektu bat da, izan da ja herrialde ezberdinetan, oraingoan Donostia 2016 sartu denetik hemen egin genuen espedizioa, eta hurrengoa datorren urtean Ipar Irlandan izango da. Dantza mundu honetan urte asko daramatzazuzuk, bai dantzari modura eta bai koreografo bezala. Zer da zailagoa, koreografoa ala dantzari izatea? Ezberdina da, bai. Zailagoa nik esango nuke koreografo izatea. Dantzari bezala, beti erresponsabilitate nagusiena besteak dauka, ez? Koreografiatzen duenak edo zuzentzen duenak. Orduan, arazoetan erresa da bestearen eskuetan jartzea zeure burua eta... Eta Euskaldunok ikasi aldugu, dantza apreziatzen ikasi aldugu edo, dantza garaikideari naiz, Hortxe gabiltz. Beste herrialdetan ere ez da egun batetik bestera eman prozesu hori. Urte askotan zehar emandako zerbait da. Eta hemen, azken urteetan geroz eta gehiago ikusten dugu, ekimen ezberdinak daude hori bultzatzeko eta poliki-poliki ematen ari den prozesu bat da. Ez nahi bezain azkar, baina badoa. Diferente dantza egiten duzu Euskal Herrian edo kanpoan? Adibidez, Euskaldunok behar badez dutelako ulertuko zerbait edo gogor xamarra egingo zailako edo hori publikoan pentsatzen duzu? Bai, saiatzen naiz ez asko pentsatzen, baina ezinbestekoa da askotan, ez, prozesu batean zaudenean. Eta lehenengo galdera esan dezuna, ea diferente dantzatzen dugun Euskal Herrian, izan liteke, nortasun diferente bat badugu, dantzari gehienok euskal dantzetatik gatoz, hor badaude elementu batzuk indarra, elastizitatea eta ez dakit, genio antzeko bat, ez, hor gurekin daramatzagunak, eta nik uste horiek gero ikusten direla. Naiz eta beste disiplina bat edo dantza garaikidea egin. Zu kanpoan ere ibilitako zara, ez? Geneban 5 urte edo gintzen, beraz ondo ezagutzen dituzu hango estiloak, hango moduak eta txekoak, ez? Bai.
5 urte egin nituen Genevan, Alias konpainiarekin dantzan, eta, beno, hango lanekin, baia mundu osoko antzokietan ibili ginen, ez? Handikan ere pasa dira beste dantzari euskaldun batzuk. Ni ere area joan nintzen antzegon euskaldun baten bitartez. Eta, bai, agian han ere euskal selloa edo antzematen zen, naiz eta beste norbaiten aginduetara egon. Baina aprezio gehiago egiten diotean dantza garaikideari, adibidez. Bai. Kultura gehiago dagoelako, urtea daramatzatelako honetan. Kultura gehiago dago, laguntza gehiago daude, diru gehiago dago. Hori, lehen hitz egiten jardun duzuenaren arira. Eta batez ere zirkuito gehiago daude, ez? Eta orduan txiki-txikitatik ezagutzen den zerbait da, eskoletatik juten dira gauzak ikustea, orduan ia jende gehienak ezagutzen du zer den dantza garaikidea eta disiplina ezberdinak. Aizu, txoak ere irudituko zaizu, baina zergatik sartu zinezu mundu honetan? Neronek ere ez dakit. Ni sartu egin nintzen, zuzenean, txiki-txikitatik euskal dantzetan hasi nintzen, ikastolan lehenengo eta gero Kresala dantza taldean. Eta nahiko berandu, 19 urterekin ikusi nuen hemen egindako ikuskizun bat, Zilborresteak, hemengo dantzariekin, hemengo koreografoekin, hemengo musikarekin, Donostiako Victoria Eugenian, eta orduntxe erabaki nuen hori egin nahi nuela. Aste horretan bertan eman nuen izena, eskola batean, eta hortik, hortik abiatu zinen, eta zurrunbilo eraman zintuen, eta dantzari batzuetan, koreografo beste batzuetan, eta horra izara, ez? Eta biziliteke, dantzatik? Ez da erresa, baina oraingoz horretatik bizi naiz, beraz, biziliteke. Gaurko gure publikoak harrituta begiratzen zaitu, Ezagutzen altzen duten, mutil hau? Ez. Beraz, ez zara futbolaria bezain ezaguna, ez gara inoz. Kosta egiten da hori. Dantzaren munduan mutil importante bada. Aizu, bibotearena kasualidadea da edo Movemberrekin badu zer ikusia? Ez, kasualidadea. Kasualidadea da, ez? Badelako, azaroan Movember, movimentua, bibote ustekoa, eta hori dena. Asier Zabaleta, dantzaren bidez zer da errazagoa? Negarre eginaraztea, barre eginaraztea, umorea diraztea, jende harritzea? Beno, guk ertza sortu nuenetik horiek denak erabiltzen ditugu. Badauden momentu hunkigarriak, umorea gehienetan erabiltzen dugu, beti ironia puntxu batekin, ez farregiteko helburuarekin, baizik eta tratatzen ditugun gaiei ikuspegi ezberdinak emateko helburuarekin, ez? Zer da errazagoa? Ez dakit, ez. Baina sentimendu guztiak adierazten dituzke. Umorearenak harritu egin nauze, umore azokan saria irabazitako zara. Bai, aurtengo maiatzan, Leioan eman zikuten. Leioan umore azokan, zuri eman zizutelako saria. Bai. Eta esaten nuen, tira, honek dantzarekin umorea ere adierazi du. Eta gainea, guk normalean testua ere erabiltzen dugu gure lanetan, baina lan honetan ez dago bat ere testurik. Osea, dantzarekin bakarrik umorea ere landu daiteke bai. Beraz, zure bizitza pribatuan ere dantzaz adierazten dituzu zure sentimenduak edo? Ez. Horra askotan, eta bira, agian egin beharko nuke ez, askotan kostaiten zait. Erki, ostegunean izango da Urak Dakarrena, dantzaz konpainiak prestatu duena, eta zatitxo hori, zuk ze horrek prestatu duzuna, ostegunean izango da, estrainekoa Donostian, eta zu dantzan, noiz ikusiko zaitugu? Ni dantzan... Zu ze horri dantzan? Datorren 15ean, Neibarren, joan dan urteko ikuskizunarekin. Act of God deitzen den ikuskizunarekin, erlijioaren inguruan gogoeta bat eginez, hortxe Eibarreko kolisioan. Benetan, Asier Zabaleta, oso estimatua, gaur bisita egin izana. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.